Hirugarren bikotea hartuko dugu, Zumarragatik dator, soinuarekin Andoni Oru Ezagazti eta panderoarekin Uxue Kerejeta. Zumarraldetik gatoz, pandero eta trikiti, zuek alaitzeko asmotan, Uxue eta Andoni, Uxue eta Andoni, pandero eta trikiti. Musika zale geranez, sartu ginen mundu hontan. Musika zale geranez, sartu ginen mundu hontan. Gure zen desio hura, egi bihurtzeko asmotan, egi bihurtzeko asmotan, sartu ginen mundu hontan. Gubikote garenez,
Bizkaiko trikitisarentzat 32,4 puntu.